Galdegazte saioan 6. denboraldia hasi berri du. Gure gaurko elkarrizketatzaileak Aretxabaleetatik, Arizmendi ikastolako Almen gunetik datoz. Neskak, kontaidazu ez espero duzu saiontatik, ze moduz jungo da? Nik uste ondo fango dela, ze gu urduri egon arren gure gonbidatua bastante saltzeroa da eta bastante berritxua da, orduen bera beguri joku amunguzku. Ikusi dugu, lan handixein dozuela atzetik, ez da Monika, zenba denbora zoia ez da prestatzen, eta ze sorpresatxo dituzue prest? Goiez aztetxe batzuk lanian, da atzeko bidixuak, gero berai sorpresa moduen ipintzeko, eta espero guztetia. Besterik gabe, guazen ezagutzera zuen gonbidatua, Instagrameko bere kontua bilatuta. Ibai Zangitu Aretxabaletarrak karnabalzale amorratua dela gauza jakina da. Bere Instagrameko profilean koxkuxean ibiltzea baino ez dago hortazo hartzeko. Hello, bastardos. ¿Tú quieres hoy juega? Yo sí. Edo Rita Barbera berpiztuz lehen korrika espainolean. Hola, españolitos, os voy a enseñar una cosa. Mirad lo que tengo aquí. ¡Mayor oreja! ¡Ole, ole, ole! Mayor oreja, mayor sordera. Abajo nosotros y arriba... ¡Vaya! Baina ez pentsa, Ibai Zangitu oso profesionala da. Puta mat pario, norrea. Beti ere umorea galdu gabe, bestela ikusi berazken lanak. Nundik ataraten dituzue Gabonak ospatu al izeteko gauzak! Urte hauetan guztietan mozorro asko eta oso ezberdinak jantzi ditu, baina badu bat bereziki maite duena. ¡Hora Garrabalak! Ondo etorri ikusentzuliok, ondo etorri Galdegazte saiora 6. denboraldira heldu gara honezkero eta ezingo dugu denboraldi berrisa modu hobien hasi. Aurkezpen bidixoa prestatu duzko ikasliek, ikusi daigun. Kaixo gu Ale, Maider eta Nerea Gare, Almen ikastolatik gatoz. eta gaurko honetan ingotza Ibai Zangitu entrevista. Elegio dugu Ibai Zangitu herrikoa dalako, eta bere lana oso interesgarria eta diferentia pentsa jakulako, orduen aukera uste guela dela. Ikusten duzu, ja aurkeztuta zaituzte Ibai. Politxa, modu politx baten, erreferente bat zarelako. Bueno, ez dakit ba. Seguro bai. Zazteko eta behin badik gure dutzu galdetzia, Galdegazte programia bera, sauketan dozun eta zeiritzea auketzun Galdegazte saioen inguruan. Bai, sauketan dut. Eta ondo da, azkenien gaztiak telebistara ekartia eta eurak be kasetari mundu horretan sartzeko, nik uste dut oso ondo dagoela. Bai, ez da, haberse prestatu da bien. Bueno, bilurra por bat egiten duztie, baina, bueno. Hori emongo txautxan da. Zutaz apura gehiago ezagutzeko lan aurkeztuko zinun lan zure burua. Nire burua? Bueno, ez dakit, a ber, atxabaltarra, petopetua. Karnabalen salde amorratua. Ze gehiago, lanian realizadorian, teben itxendon lan normalian, eta, udako Kirol Elkarteko zuzendaritzan beba nau, mila saltzetako perejila, ez dakit nik. Hola, konbat. Bai. Jakin dugu zure esaldi gaukoena dela alklabo martillazo. Ze esalai da borrek, ero segatik. Alklabo martillazo, hori, askotan zapatutan da ibitzen gara apurtxo bat jorgan, eta gero domeketan naizta bixamona eduki, naizta klabua eduki, aurrera enbidalako. Orduan naizta klabua eduki, onena nire ustez da. Klabua aurrein, kalera urten, zehozein, eta hola hobeto geraketa zera. Bestela, itxien geratuta holan mamotuta egundana bixamona txarraba. Orduan, klabo, martillazo. Ezauketan dugu esaldi hori, ikaslien gabe zabaldua, baina badauko gertuko pertsona batek be zozer esateko dauko da. Apa, ni lierni nazi baien arrebia, eta, zehose esan bie banoen beria, izango zan umore hona daukola, baina hori kusitxe jako, eta gero, jentiak ez dago espero, baina nire nahiak pazientzia ondixea dauko, baina bugaketa jako nien kriston malaletxea dauko. Genixo ondikoa da, eta egoera batetan oso zerixo jarten da.
Alaxe da, eski gu beti ezetzen dugu zangituren, ba hori ez, alde alaixa dala, baina gero seriotasuna egon bihar ganean, hortxe, falta barik, ez da? Arrebiak ondo esauketan. Hombre, matematik esauketan basa ondo, bai, ez da, alaxe da. Eta, bai, daukot kriston pazientzia, baina pazientzia moduko gero mala hostizia. Gero errebentetan duten nien, BOOM! Esplosio bat, 5 segundu irauten dut. Baina 5 segundu horreitxan, hobeto nire inguruan ez egotia. Eta zerixo gombina zenian lanian ero... Humorez beti hobeto gauzak, baina zerixo gombina zenian, zerixo egotenaz. Oso ondo. Jarraitzu digun. Ba, txoritxo batek konta osko hainbat talentu inutil daukotzula, kontauta demostra bapur bat. Bueno! Bai, ni beti izaten dut daukotela talento mordo bat, baina ez da baiala balixo ezetarako. Orduan, adibidez, olako puskerra gotaten, oso nara, ero bestela, iguala baina begixakin. Ero, bueno, hau bastante golan sobro daukot. Eta bizkarrakin botatzen dugu puskerra, baina lurrien hori beste momentu batzutarako da. Izotzak botaten basuetara, pum, hola, pum, begiratu barik oso ondanaz. Talentuak ez da biela balixo, absolutamente ezetarako. Baina, bueno, juergan eta batzutan ondo etortzen dira, bai. Argi dau, segurante barra gara itzelak eragin ditzuzu dutela, bai juergan eta bai lako talentutan, baina badaukigu beste pertsona bat ezagutzen duzun aspaldi ezagutzen zaitxuna, talentuen inguruan be hitz egingo dozko. Bueno! Adiez, berak erabiltzen dagoen espresio badala, talento inutilak omen daukala esaten omen dau berak, eta banik esango nauke ez dila inutilak. Bere izakerak beste danon bizitzatan alaitasuna eta argitxasuna ikartzen dagoela, eta ez dila inundik inora da inutilak. Dila aparta da, eta gorantziak bialdu gure dutzaten mendik ikusten dut erreixen, Erreixen behin, baina gorantziak eta bezarka da hondi bat, argitu. Bueno, Leire Arana, zure irakaslea izan dakoa, Bai, berba politxak, Bai, talentua berakin asignaturak aprobetako ernako nahi beste. Beti lau bost horri gintzen nintzen. Eta gero, errekuperau bierra ez da hori. Bai, nik uste dut zela berriro niekin egoteko errekuperaketetan. Ondo paseta zabelako nirekin. Seguro. Horregatik zan. Baina, badoko beste bidixotxo bat prestata. Venga. Felipe pertsonak egisa asko maitxea bera, atxalata asko maitxea bera. Eta atxalata gauza asko muntzena eta mutentzen handien ben. Eta fanatikoak eta Osa de Dios. Asko guztago karnabala, asko guztago jogia, guztago disfrazetia, guztago ondo pasetia. Eta azken ari eta asko ditzen, egizai, gure ondan jende kontakon zera jantikutzen horren mazaren, ondo pasetan duzu, seguro baita. Bueno, karnabal salia zarela, atxabaltari asko emundotezula, eta oso gertuko beste lagun batek esan da. Bai, Jonanderrekin asko goten naz. Jonander makina da. Eta bai, karnabal salian naz, baina txiki-txikitxotatik. Hori galdetu inotu, noizti dator, segatik eta noiztik afizio karnabalekiko? Gu txiki-txikitxotatik kuadrian urten izan gara gurasuekin, gure gurasuen kuadria beti izan da oso aktibua karnabaletan, eta guk 5 urte, 6 urte gaukenetik, ja urten gara desfilian, gure gurasuak asko implikau die karnabalekin, aurrera aterateko lehenengo herribazka gixak eta inzienien be eurak eta guk batera antolatutako zehose da. Eta beti danik, aurreko astebuka eraben txapeltxin izen zen, da ondio gure gurasuen kuadriakoak horre hon zien paia eta itzen, eta orduan nik uste dut odolien dauko ben zehose dela, ez? Ja txikitxotatik sartu duzkuen zehozer, eta... Ba hori. Eta gero, zui sartu dutzena, eta gero zue bai hori kutsatzen zabaltzen basaritzena, ez da? Bueno, saietzen naz, ni azken nien karnabalen zoroa naz, orduan saietzen naz ingurura nire gaixotasuna zabaltzen, koronavirusa izango basan moduan. Hole esan bernatzen. Bueno, baina hau ez da intxarra, Hau ez da intxarra, hau virusona da, virusona. Vale, gaitxo digun. Entre hau gara zure belurrik handizena dela karnabaletan disfrazik ez eukitzia, eta, bueno, pasadaldi dan honetan, ze plan eukido zuero, zelan izen da, zelan pasau zu karnabalak? Karnabalak pasetan da beti zora garri. Goizetik hasi, eta horrengo gune arte tope, eta urtero moduan, zora garri. Eta bai, nire amez gaiztua txarrena da, karnabala eguna egetia eta disfrazik ez eukitxia. Igual urtean, 3 bider amez gaiztu hori eukitzen. Itzen dozu, bai. Emuten dugu gezurro da, baina oso zoratutan hau. Eta itxen dut amez, eta supertxarte pasetan dut. Karnabal domekia da, eta urte denak galera, eta jendera mozorratuta,
Eta ni mozorro barik. Etxien doketela milioi bat mozorro. Baina amez gaiztotan ezin naiz mozorrotu. Eta hori da nietako munduko amez gaiztorik txarrena. Osea, zela egongo naiz ni karnabaletan eta mozorrotu barik. Hori imposiblia da. Hori ezin jaun hartu. Ez, ezin jaun hartu. Karnabaletako lagun handixena, edo behintzat karnabale iragarle bat, badauko hemen gurekin. Oi! Bueno, danak esaten dabe, ni Ibai zangitu nazela, eta ikustatzen moduen, ni naz Ibai zangitu, ikinaz txapeltxi. Hori, argi guztia gure. Eta ez datik, Ibai, musu handi bat zuretako. Gare, atxabatako fenomenek onena. Zua izadela, eriotako, zua, argixa eta bizixa. Hau pari, eura! Galdera, zehatz bat ingo dut, zelan ulertu dalko ziren karnabalak atxabaltan txapeltxin barik? Bueno, azkenien txapeltxin azkenengo 13 urtietan egon den zehose da. Eta ja batzuk, baina isa txikitxotatik ezagutzen duzu, Baina beste batzundako azkenien zehose berrixa moduen da, baina ja zela bitz hor susterra gero botaten dabilena eta egun gortu dan jai badala. Txapeltxin ja karnabaletako pregonero ofiziala da. Zalantza barik. Oso jatorra da, apurra berdia, buru ondisa, guapua dela ez dugu esango. Ume txikinak normalien askotan asusta ditzen die, negarritzen dira, baina normala da. 2 metroko burutzarro bat agertzen jatzu, han kalien, da normala da, baina bueno, gero jatorra da, bihotzonekoa, eta hori. Esan dut berak txapeltxinek, ez nazen lani. Beti esan dut txapeltxinek onena marruen daukola, baina ez naz ni. Txapeltxin, ez naz ni. Txapeltxin da. Eta nik uste dut, emundotzala beste karnabalei beste buelta bat, azkenien lehen bakarri domeka izaten zen, eta baina azte bete lehena, baiak beroketatxua itzen dugu, ez da karnabala moduko eguna, baina beroketatxua itzen dugu, gero ja karnabaletarako piko de forma netzeko. Berto, baduki txapeltxinekin nire... Bueno, ikusi dugu txapeltxinetazu zariela oso lagunenak, baina zer lazio mota dauzu eta txapeltxinen artean? Bueno, ez dugu esango hemen relazio amoroso bat dugu honik, baina, txapeltxinetani oso lagunona gara, oso ondo ulertzen gara bat eta bestia, eta, nahiz eta hilabete bat bakarrik egon urtean, gure errelazioa oso estua da. De hecho, nire txien egoten da azkenengo, ostatu zure txien hartzen dago. Hori, azkenengo hilabetean, karnabalak aurreko hilabetean, ostatu nire txien hartzen dago, eta gainean nik eta amak, arrebiak, dano hartien laguntzen dutzago karnabaletako disfraza preparetan, txapela bebai, eta orduan, esan lehike hilabete baten gure etxekoa da, lausitxan bizi dela. Eta, ez dut esango lo nirekin nintzen da bela, baina, nire buruan egoten dela bai. Hori seguro. Herriari biziklotetako pertsona zarela ikusten da, eta ibilizare gazte mugimenduan bai, ez da? Bai. Azkenien gazte mugimenduan urte mordo bat ibilinez. Ez dakit, nik 17 urte eronakonetik, 16, DBH lau hortik hasiko nintzen, orduan ez zauen mugimendurik herrixan, eta sortu gauen mugimendu berri bat, eta 16-17 urtetatik, honaz ja botan abien arte, baina oindala gutxi arte, 30-31 urte bueltara arte, horri bilinaz. Eta nik uste gainera oso importantia dela gaztiak herrixan antolatuta gotia, herrixan itxia gauzak gaztien dako, gaztien guztuetara egozkitzutakoak, eta, niretako gazte asambladia eta superimportantia izan da. Azkenien Andramaizetan eta gauza mordo bat inditzugu, lan mordo bat indiogu bai, ondio be Andramaizetan eskutxo bat botaten dauz, dana han ezintzara geldiagon, enbeste urte gonostian... Inertzia badau, ja, ikusten dutan barril bat, barril sartuko, eta turnotxo bat itzen dugu beti, gero musikia behartzen dugu Andramaizetan azkenengo egunien zehose itzen dut, eta, nikoen gainera atxabaltako gaztiak oso potente ikusten ditut, eta horren mordoa posten dago, ez? Oindala hilabete batzuk inzaben gaztegun bat bai, otala zelain, zehose diferentia, han jende mordoska juntauzan, kalegira, gero bajauzien herriraino, kriston ambientia, eta bai, nietako hori gazte asambladia eta oso importantia izan da.
Baiz, adibidez, Atxabaltan, berri txikixe izan da, bizitza mantentzeko eta gazterixe ezinbesteko izango da. Bai. Eta nik uste gainera Atxabaltan jendia mobiluten dela. Igual egisa momentu puntualetarako mobiluten dela, igual jaixa dienean, ero zeo antolatu bidanean, baina gero nik uste dut gazteizia fuerte datorrela. Eta hori asko eskertzen den zeu zera, azkenien ez badago eze berrizan, herrixea hil ditzen da. Eta oso importantea da nietako. Oso, ondo. Beste bi iso bat sartuko dutzugu, eta baduko loturia txapeltxinekin, edo bentzak karnabalekin. Karnabalen asuntuakin disfraza hoitzen da, abotzak, kantuen ibiltzen da egundana, ez dakit, adiez karnabal egunean goizeko 8 baino lehen hau, ja jartzen dugu musikia etxien, ezin jako aguantau. Eta orduan hori, familia danak barrean dixakitzen dugu erekin. Ezin jatzu aguantau karnabal egunean, ara? Ba ez, eta igual ez, goizeko 8etan igual apur bat exagera bineu. Baina egisa da karnabal eguna aurretik, askotan isal lori bestotela hil. Igual, 2 ordu loin ja, eta venga, aurrera. Eta ez jorgan ibilin bezala, oian honen sartu eta ezin loin urduri. Eta bai, gero esnatzen naz, jartzen dut hor musikia tope etxian, mozorrotu, ni arrebia hor saltzan ibiltzen da, eta etxeko zehose da. Orduan, zoratu itxen ditzunik eura, bai. Baina, eura nibe bai. Seguro, baietz. Karnabalak itzen ditugu herrigintzan edo herritxai emundetako lana bai, baina guazen apurtxo bat arlo profesionalera, ze badakit bestiak beste enpresa bat sortu dozula. Bai, Mikel Alberdik eta Bixok daukou AZ Gaubelak eta AZ Visual Media. Konta eguzu apurtxo bat zerran. AZ Gaubelak sortu gauen apur bat isa gure barik. Mikelek esan zuzten egun baten berakin fateko, argazki batzuk aterateko, bera musikia jartzen zen bitxartian, eta hasi gitzen politxo, musikia jartzen leku baten, bestian, bideoak itzen bebai, eta oin gaur egun eskontzetan jartzen dugu musikia, bideoak itzen ditugu bebai, umiekin gaubelatxuak gero bierdana, Atxabaltako jubilao bai jartzen dut zagudan euren jardinean musikia, saltza dana guztetakako, orduan musikia jartzen dugu eta argazkisak eta bideoak ateratzen ditugu. Eta beste alde batetik daukogu AZ Visual Media, dala apurtxo gaixau bideo korporatiboak itzen ditugu enpresentzako, ETB-rako eta dronan eta kamera moduan ibiltzen gara bebai. Mila tramankulukin. Bai, kamera mordoa dauko, bafle mordoa dauko, azkenien inbertirin bida eta bestela atzien geratzen zara mundu honetan. Argita garbi. Bai, orduan, hortxe gabiz, tope. Ederto, oso ondo, jarraitxe dugu ikasleekin. Zein da bertan gehixen entzuten edo gehixen eskatzen dut zuen abestisa? Hori temporadian arabera izaten da ez, udan beti dago abestiren bat hor gogor joten dagoena, eta bestela, klasikoak. Sanari nahi, eta horatu da, niri nara jartzen guzoi, jendeak itzen du, niri nara! Eta, azkenien gu danetik jartekoa gara, naztu daik Rip eta Spice Girls. Orduan, gu ez gara nahaztekoa, baina, abesti bat izan daik Spice Girls eta horrengoa Rip pegauta. Eta ez da inungo problemak, lehenengo posik egon dana, gero bai, eta, nik kasu enten, igual bisekin posik. Eta, hori, denboraldika izaten da. Eta segun zelekutan jartzen dagoen musikia desberdina da. Azkenien, umien gana bagoiaz, eskatzen duzkue, eurak guazeneko abestixak adibidez. Fatema gara txosna batzuta musikia jartzen, beste estilo batekoa. Oindala gutxi aizean egon gitzen, eta tusa eskatu zuztien bedatzi bider. Azkenien jubilauen gana zoiaz, eta igual eskatzen dutzue, comparte el txakatxa del tren. Eta, danetara egokitzu bidea, eta ikusi apurtxo bat, bakoitzak segure dagoen, usein jumbi da apurtxo bat. Joder, zenbat abesti, zenbat kontu. Beste abidizitxo hauko irakasle batena, espaldi ezagutzen zaitxuna, eta gaztetan aber nolakoa zinezu. Ni izan ditzen, Ibai Zainitun irakaslea batxierko, ez dakit, matematika edo fizika edo bisak emako nintzen. Eta gogoratzen dut garai hartan gela alaitzen zauen horreitakoa zala. Gogoratzen dut lurrian, tarrazian debiltzen zela danoi barrei eta itxen batzutan. Baitxa gogoratzen dut, esaten notzen adoptatzeko modukoa zala, etxera ekartzeko modukoa zala. Hori,
irakasle batek etxera ekartzeko moduko bai, baina gero, aprobatzen zinun eta... Justo. Gainera, hainbeste berba itxen nagoen, beti jartzen zuztela berba gutxien itxezagoenan onduan. Beti, azkenien jartzen izenan atzien, eta gero zu ona. Eta total, bukatzen nagoen nik berriketa baten da bestia hola, bera begira. Orduan, nirekin ez zagoen erremedixo ondirik. Ni isilik egotekoa ez naz, eta klasien orduan bastante rebeldia nitzen, bastante potra onditxua bai, dana esan bida, eta berba besteikena horitzen, berriketa mordo bat, ez dakizuek ingo zuen berriketa. Bai, irakasliak esan duzko eta bai, hitz egiten dozuela. Baina ni irakasliak bintzat, ezagutu, danak ezagutzen zuztien, isildu benitzen itxen, beti zehose, batzutan armaixoetan sartzen nintzen, armaixotik urten, kabroi txamarra nintzen. Ez dauka zalantzarik, jarraitxe digun. Bueno, eta Z Visual Mediakin jarraituz, zein izen da zuen helburua, ero hori sortzerakoan zein izen zan zuen helburua? Bueno, alde batetik badauken AZ Gaubelak, baina AZ Visual Media sortzerakoan gure gauen, azkenean AZ Gaubelak, Gaubelak berak izenak esaten duen moduan, musikarako eta itxi dugu, apur bat gehiago jolgorixorako, eta AZ Visual Media sortu dugunean, izen da azkenean zehose zerixu haua itxeko, eta azkenien enpresetara eta beste Gaubela moduen presentetia ero AZ Visual Media, azkenien izena, marka egun horitzen oso importantea die, gu saltzeko modua. Eta egisa esan, izena eta aldatu duenetik eta bueno, gu beste forma bat eta mundotzau, lantaldia be potente txua badauko goin, azkenien beste jente bat etortzen da gurekin lanian, zerbitzu gehiago eskaintzen ditugu, drona, pagina webak eta be diseinetan ditugu, kamaralari moduan, orduan, huelta bat, noixien bin gauzei, uste dut, huelta bat egun bir jakiela. Bestela beti geratzen zela hor raportxo bat leku igualean, eta oingoz behintzet, oso ondo doia, así que uste dut, zentzu hortan asmatu dauela. Bertan ikusi utxozuela bideoklip asko, baina zeinentzat doiez bideoklip horreik? Bueno, bideoklip asko itzen ditugu eta batzuk adibidez die, txabaltan adibidez gabonetan itzen ditugu bideo batzuk. Horrek azkenien doiez bideratuta atxabaltako jendiai. Saiatzen gara beti atxabaltako jendia sartzen, eta azkenian gure helburua da atxabaltan jendiak erostia kasu honetan, ez? Gabonetan erostia. Orduan, kasu honetan atxabaltako jendiai. Untzandako adibidez bideoklipak behin izen ditugu. Kasu horretan, untzan publikuai, azkenien publiko igual gaztiagoa dela, baina, bueno, milioi mordo bat dauko YouTubeen aldapan gora, bai honek bestiak. Orduan... Aldapan gora, okeres banabil, euskarazko abesti ikusiena YouTubeen, historian. Garaiak adatu dietala, baina hori hola da. Aurrekoan ez da izen bat milioi ikustaldi zituen, hori exagera zinua. Hori, 10 milioi, 11 milioi bizita dauko YouTubeen, eta barbaridade da. Egisa esan, bideoklip berdina, bestia batekin, igual 700 bizita eukiko zituen. Baina abesti horrek aukidamen bumakin eta azkenian kriston horre, bueltak emuten dugu YouTubeen, jendiak beste gauza batzuk entzuten dituenean bertan agertzen da, eta Sudamerikatik lekun mordo batetik dago bizitak. Eta beste bideoklip batin gauen lasai bebai, eta horrek 3 milioi bizita ere badauko badiela. Orduan, bueno, gero atxabaltako bideoklip bat itxemu, 10.000 bizita badauko barbaridade bada. Argeta garbi. Baina, jode, eukitxia, azkenien guk ino, ez? Euskarazko YouTubeko bideo ikusi zena. Eta hori guretako, gure medaia txua da. Arro egoteko moduan, zalantzarik. Bueno, ekipo, azken minutuan sartu gara ja azken galderatxua itxeko, eta ja gortzen gabitzeko da. Bueno, momentu honetan ze proiektutan zabitz? Bueno, oindala gutxi hasina ZTVen realizadore moduan hasiko dan programa berri baterako lanian, eta horretan buru belarri, karnabala datorren urtera arte hemen itxiko, eta urrian berriro retomauko karnabalak, eta hoxe, oin apur bat lanien buru belarri, eta, apurtxo bat deskantzo behimiko da noixien behin. Horri eta beri. Eta eskerrik asko, Ibai,
Eskerrik asko zuen prestatu zagatik, eskerrik asko ikasli lan ederra indozu eta bai lana prestatzen eta baitxe indozuen bidixo horrek ekoizten bebe eta zeo ikusentzuleok urrengo astean Aitor Mendizabal pilotari antzolaratuko dugu gurekin, ordura arte.